publikoa garbitzeko gela, maskarak eta txandak, eta azoka bete eta ustu, eta bete eta ustu. Badoa 56. Durangoko azoka. Ezberdina izan da urtengoa. Ezberdina eta batez ere arraroa. Landako kateak itxi eta azoka usten den aldiro, hasten da berriz zikloa. Eta badator hurrengoa. Baina zer da datorrena? Zer berri dakar euskarazko kulturak? Alain Agirre naiz, eta, bueno, iaia urtero etortzen naiz txikia naizenetik, Durango zentzu horretan oso esanguratsu da niretzat. Eta azken urtetan hori, aldiro liburu batek edo ekarri nau, eta urten izan da Karena liburua. Eleberri bat, amatasun nahi eta ezinaren mina jasotzen duena. Ez dut asko hausnartu, zer mantendu beharko litzateken zer aldatu, baina, bueno, importantena nire ustez da esatean mantendu behar dela Durangoko azoka. Euskarari eta euskal kulturari egunerokotasunean ukatzen zaion, hori ere badalako zerbait ukatzen eta isiarazi nahi dana, ukatzen zaion espazioaren parte txiki bat eta denboraren eta presentziaren parte txiki bat berreskuratzen da hemen. Marine Arbeo Astigarraga eta Anela Baka Maioz gera. Gu biok beste bi emakumezko sortzailerekin batera Txakurgorria sormen kolektiboko partaidea gera. Orduan ohiko moduan estan erdi bat hartu dugu eta hor jarri dugu gure postutxoa lamina eta liburuekin. Eta bestetik gu biok sortu dugu Toto izeneko album ilustratu bat, umen fako sortutakoa, eta hori Elkar argitaletxearekin argitaratu dugu. Gorria hemen hasi zala, esan daikeu, estan txiki bat hartzen hasi ginen konpartituta beste batzukin, eta lehen aldiz horri iristezea publiko baten gana, eta horrek laguntzizu gero azten, gero 2018 ere genuen hemengo kartela, orduan lotura uste badaola, guretzak badiala zita importante bat. Bai sentitzen gara nahiko txiki eta nahiko xume hor gure estan erdiakin beste euskal kulturako monstro batzun tartean edo, eta igual bai izan da gure apustua kolektibo bezala horri heltzea, baina bai ikusten dugu Durangoko azokak irekiagoa beharko lukela, olako beste proiektu txikiago batzuntzat ere eukitzeko sarbide erresago bat. Argitaratu berri dute mandamendu hipermodernoak, saiakera liburua, Elkar argitaletxearekin, eta bertan saiatzen naiz egungo bizimoduaren inertziak zalantzan jartzen. Mandamendu forma eman diet, 19 kapituloi, eta bertan gure hipermodernidadea, edo hitz hori da gure garaia deskribatzeko aukeratu dudan hitza, pixkat hiper edo gainezka gaudelako, bagarelako hipermerkatuetan erosten duten hiperaktibo geldiezinak eta hiperinformazioan pixkat idota gaude. Orduan, sensazio horrekin, pixkat gure hazkunde etengabearen behar hori zalantzan jarri eta bizitza bizigarriago bat egiteko goze idatzi duan saiakera, nire lehenengo saiakera. Ni etorren ez nire lehenengo liburuarekin, kasuan poesia da, Guga bere izeneko liburua, Zuz argitaletxeak atera du. Eta, ez dut atalik egin, pixkat kontinuum bezala edo landu dut, edo josi ditut, azken 4-5 urteetan idazten joan naizen poemak. Gai ezberdinak agertzen dira, ez dut arratzetakoa badela memoria edo beste belaunaldi batzuei begiratzea, eta pixkat sumatzen du badagoela hots bat, oinordetzan jasotako horren eta berak eraiki nahi duenaren artean gogoetan dabilen ahots bat edo dagoela poemaz berdinetan. En Euskadi se ha desmantelado o están desmantelando a estas horas el aparato de captación de la banda criminal ETA. Ni Samara Belte naiz,
kazetaria naiz, eta Paperezko Hegoak dokumentala aurkeztera etorri naiz Durangora. Euskaldunon egunkariaren lehenbiziko azala izan zen Durango, ez? Egunkaria abenduaren 6 batean sortu zen, konstituzio eguna, egunkariaren konstituzio eguna egun hori izan zen, eta nik uste dut badala data simboliko bat gerora ere gelditu dena, ez? Eta, lehenbiziko azal hartan, hain justu ere, albiste nagusia zen gaur zabalduko ditu bateak Durangoko azokak. Galdera da, nola itxiriteke frogarik gabe egunkari bat? Bela Ribero bai esan? Bela Ribero bai esan? Bela Ribero bai esan? Ni Uxue Amonarri Zubiondo naiz. Batetik Untzaren disko berriakin etorri naiz Durangoa, estanean gaude hemen. Eta bestetikan baita Bela Ribero websaileakin irudienean. Humorezko websail bada, sexualitatea lantzen duna hola gehien bat, ardatz dauka gai hori, linea erotiko baten inguruan dijoa, eta guretzat irudienean egotea kriston oparia da. Ez geha haitu lantaldea handia, diru asko ere ez genuen, baina pixkat familia giroan indako zerbait izan da, lagun artean, eta nik uste emaitza oso polita atea dela, naiz eta oso gogorra izan den prozesu guztia, merezi izan du. Oraingoan enpresa itxi beharko du. Zilit eta galdi gara, Xabi eta Ibai, horixe gaztea maketan lehiak etira hozi hau. Funky, electro, euskal rock. Alda esan haitxe gula. Bai. Baina, balada baten bat dugu. Bai, azkan fin, horixe, mamarratxa da. Gaur Durangoko azokara horbilduga dokumentala ikusteko, gaztea maketa lehiaketaren finalistiei eskuen dokumentala ikusteko. Guk bertzio laburtu bat ikusi dugu, baina YouTubeen hori talde bako itxentzako arranak zabalduta. Segimentu etxeko. Dokumental interaktibo. Nik uste dut gurti hori zen dara, nahiko anima hutxua hori zen, igual experimental talde gehiago nitzelako alda zen. Igual estiloan hitzak, ez? Bai, gehiago igual hori zen munduan dozen estilo gehiago hori zen barrak esplora dizelako. Estilo diferente gehiago igual. Alda izan, aurrera pausu bat, euskal musikin zako. Da saka barrura, zaita Fisherman, da saka barrura, zaita Fisherman, da saka barrura. Iruditzen zait, pandemiak nabarmen, aurretik genezkien gauza batzuk agerian jarri dituela edo ez, urgainera etorri direla, lehenik ere identifikatuta zeuden gaitz, eta horietako bat iruditzen zait dela kulturgintzaren ekosistema horretan eskotan elementurik edo ahulena da sortzailearena, ez? Eta babesgaben geratu dena edo uste dute pandemia honetan ere izan dela sortzailea. Eta hori bai iruditzen zait, aurretik bagenekien realidade bat da hori, baina bai iruditzen zait, lehentasunezkoa horri begiratzea. Eta agian ere, egual azpimarratu kulturaren kontsumoaren ideia nabarmendu dela ere bai, ez? Galdu dena da hain justu hori, ez? Topagune, Durango bezalako topaguneak, eta beste bat hori pobretu da, kulturaren izaera hori pobretu dela uste dut. Eta pixkat geratu dena izan dela kontsumoa, ez? Izentzu horretan uste dut bereziki pozgarria dela aurten hemen berriro ere elkartzea, topagune gisa. Azkenean, ala edo nola izan bada ere, ez, eta egoerarekin bat egin behar genuelakoan, baina uste dut honek daukala erritualaren denbora, eta errituale daukate pizkatxo bat ezaugarri gisa, nik uste errepikapena, ez, eta komunitatea. Orduan, zentzu horretan, ze importantea den, ez, mantentzea. Eta gainera, askotan ez zaten da, ez, euskal kultura oso kultura atomizatua dela. Orduan, baduela behar berezia gainera elkartzeko eta elkargun horiek zaintzeko eta ugaritzeko. Daudena baino gehiago behar ditugu eta daudenak osasuntsu eta bizi behar ditugu.
20 urte barru, hori ez daukagu kristalezko bolarik eta ezin jakin, eta ni horretan askotan zientzia fikziora jotzen dugu, ez? Eta imaginatzen ditugu etorkizun batzuk, ez dugu hitz egiten iraultza politikoei buruz, baizik eta iraultza teknologikoei buruz, ez? Eta askotan gure fikzio horietan oso presente daude teknologia berriak, ez? Eta orduan, utzia zue pizkatxo bat izaten horretan, ez dakit, konservador hitzera biko nuke, baina nahiko nuke, edo imaginatu nahiko nuke, daudela gauza batzuk, ondo egiten diren gauza batzuk, mantenduko direnak, ez? Ia daukagula joera eta arrazoiak badaude, askotan etorkizuna neko bat margotzeko, ez? Pentsatu nahi dut, izan duzun bezala gauzak ondo egiten ere ari direla, eta 20 urte barru egongo dela jendea nahi duena hau bizitzen jarraitu, nahi duena bobitzen jarraitu, eta egongo dela jendea kantu egiten dituena, egongo dela jendea merrazten, egongo dela jendea idazten, eta hori partekatu nahiko duen komunitate bat egongo dela. Gauza asko izan litezke Durangoko azoka eta bakoitzak biltzen du bere uzta. Hemen guk bildu duguna. Datorrena datorrela, honek jarraituko du izaten euskal kulturaren plaza. Bada eta izango da.